Bueno, egun on guztioi eta ongi etorri gaurko prentsaurrekora. Gaurkoan aurkeztu nahi dizuegu berdintasunaren inguruko kanpaina berria egin duguna, baliatuz igandean interneten eguna dela eta jakinda indarkeria matxistak espazio berri guztiak okupatzen dituela, baliatzen dituela indarkeria eta jazarpena egiteko, kanpaina berri bat abian jartzea erabaki dugu, Nicknames izena duena. Gaurkoan honen berri emateko nerekin batera daude Norma Vázquez, asko eskertzen diogu, bera aditua da eta psikologo feminista, benetan eskertzen diogu, le agradecemos muchísimo que hoy esté aquí, porque sé que ha hecho muchísimo esfuerzo por estar aquí con nosotras y se lo agradecemos profundamente. Eta Nerea Isasi, berdintasuneko zuzendari nagusia hemen Gipuzkoako Foru Aldundian. Kanpainaren inguruan hitz egiten hasi aurretik eta horretarako Nereak hitza hartuko du eta gero Normak ere hainbat informazio partekatuko du zuekin. Nik diputatu nagusi bezala zuekin partekatu nahi dudana da zenbaterainoko kezka daukagun eta zenbaterainoko kezka dagoen, izan ere, leheno esaten nuen bezala, indarkeria matxistak espazio berri guztiak okupatzen ditu indarkeria matxista aurrera eraman ahal izateko. Eta internet horren adibide da. Bai. Virtuala dena errealitate da eta ondorioak ditu. Eta horren inguruan egin nahi dugu edo partekatu nahi dugu zuekin gogoeta. Izan ere, guk ere Gipuzkoako Foru Aldundi gisa inkesta bat egin genuen duela gutxi eta inkesta horretan ikusten zan, emakumeon 40%ak aitortzen zuela espazio virtual digitaletan indarkeria matxista jasan zuela. Horrez gain ere ikusten dugu eta Gipuzkoako herrietara joten geranean ongizatearen plazarekin eta hor espazioa dedikatzen diogu interneten erabilerari, sare sozialei, gazteekin honen inguruan hitz egiten dugu eta harritzen gaitu zenbateraino indarkeria matxistak espazio hori okupatuta daukan eta asko harritzen gaitu zenbateraino normalizatua dagoen indarkeria matxista hori sare sozialetan, zenbateraino normalizatu den. Asko harritzen gaitu eta harritzen gaitu egunero egunero. Azkena, Hernanin eduki genuen esperientzian hor gazteek aitortzen zuten, erabat normalizatua zegoela eta ohikoa zela indarkeria matxista sare sozialetan eta halako espazioetan. Zorionez, errealitate hori kontuan hartuta, eta da errealitate bat virtuala dana, baino berriro diot ondorio errealak dituena, horren inguruan gero eta arauak ere ari dira egokitzen errealitate horietara. Duela oso gutxi Europako Parlamentuak, Europako Kontseiluak hartu du erabaki bat nun adimen artifizialaren erabilera debekatzen duen irudi pornografikoak sortzeko edo irudi sexualizatuak sortzeko, hori debekatu egin du, zorionez, baina honek ez dauka etenik, bide honek ez dauka etenik. Nik inkesta honen berri eman nahi dizuet, nahiz eta jakina dan, baina gaur ere honen inguruan aipamen bat egin nahi dut. Ze gogoan izango duzue gure inkestan emakumeon 40%k aitortzen zuela indarkeria matxista edo ziber akosoa jasan duela espazio hauetan. Modu ohikoenak dira baimendu gabeko irudi sexualak jasotzea, 14ean horrela aitortzen zan, hitzorduak behin eta berriz eskatzea 10ak aitortzen du, alegia akosoa erabatekoa, espazio honetan, irain matxistak 8k eta mehatxuzko mezuak edo iruzkin sexualizatuak 7k. Eta 30ean anonimoak dira bidaltzen dituzten pertsonak, 30ak. Hortaz, espazio honetan, espazio berri honetan, irainak, ziberakosoa erabat ohikoak dira eta gainera anonimotasun baten atzean gelditzen dira hauek guztiak. Por lo tanto, son realidades virtuales que tienen consecuencias y que tienen consecuencias reales. Son. Actitudes que se han normalizado y actitudes contra las que tenemos que luchar y actitudes con las que tenemos que tener un compromiso también individual e institucional. Por eso ponemos en marcha esta campaña el domingo, Día Internacional de Internet, puesto que en estos espacios virtuales el ciberacoso, la violencia sexista es una realidad que tiene consecuencias reales. Espazio virtualetan gertatzen da indarkeria matxista, espazio virtualetan gertatzen dan horrek ondorioak ditu, ondorio errealak ditu, eta gutako bakoitzaren konpromiso individuala eta kolektiboa ezinbestekoa da. Gizarte gisa ezin ditugu onartu halakoak eta halakoen kontra egin behar dugu borroka. Eta horregatik baliatu dugu igandean interneten eguna dela honen inguruan kanpaina bat egiteko. Kanpaina bat Nicknames izena duena, nik Eider indarkeriaren kontra egiten dut baita espazio virtualetan ere. Hori errealitate badalako eta ondorio errealak dituelako neskatoengan eta emakumeongan orokorrean. Honen inguruan hitz egiteko leheno nioen bezala Nerea Isasi eta Norma Vázquez dauzkagu, bioi eskertu, hau abian jartzea eta honen inguruko gogoeta abian jarri izana ere. Hortaz, Nerea, zuri emango dizut hitza zuzenean honen inguruan informazioa emateko, baina aurretik bideoa erakutsi nahi dizugu, bideoa zuekin partekatu nahi dugu, eta honi difusioa eman nahi diogu. Emakume baten bideo intimoa birbidaltzea indarkeria matxista da. Hori baldin badakizu, ez egin. Zure lagunek egiten badute. Ez begiratu beste aldera. Nik Gontzal. Nik Max. Nik Ibai, aurpegia ematen dut indarkeria matxista digitalaren aurka. Eta zuk? Hauxe da bideoa, bideo honi difusioa eman nahi diogu eta nahi duguna da honen inguruan gogoeta bat egitea eta honen inguruan ere kontzientziak piztea. Bai, Nerea? Egun on, eta eskerrik asko hor bestaldean egoteagatik. Berdintasuneko organoaren eginkizunen artean badago, herritarrak, erakundeak eta komunikabideak nolabait indarkeria matxistaren aurka mobilizatzea eta indarkeria matxistaren aurkako mezuak arbuiatzea, ez? Eta baita ere, zero tolerantziako politika batekiko konpromisoa ere adieraztea. Gaur aurkeztera etorri garan kanpaina hau, sentsibilizazio kanpaina hau, ez da ekintza isolatu bat, bai, sentsibilizazio kanpaina plan baten lehenengo ekintza da. Eta hala ere guk bagaude lanean, bagabiz lanean, bai, indarkeria matxistaren alorrean lan egiten duten profesionalekin eta baita ere indarkeria matxistaren biktima diren emakumeei akonpainamendua egiten dioten elkarteei, bai. Lehen ekintza hau gizarteari tresnak eskaintzeko baliabide bat izan behar da, bai, indarkeriari aurre hartzeko, aurre egiteko eta biktimei akonpainamendua egiteko. Kanpaina hau, lehen esan dudan bezala, urte osoan zehar egingo da, publiko jarduera eta mugarri berezituak izango dituena. Lehenengo ekintza hau, diputatu nagusiak esan duen bezala, internet egunaren baitan bultzatzen dugu. Eta esate baterako beste ekintza bat, egingo dugun beste ekintza bat, datorren ekainean izango da, gunea espazioan egingo dugu, eta ekintza honek bi atal izango ditu. Goizeko atal bat non gure hausnarbide foroaren bitartez profesionalei eta emakumeen elkartei, bai, akonpainamendua, indarkeria matxista jasan duten emakumeei akonpainamendua egiten dieten elkartei bideratuta, bai, eta gehiago formakuntza saio bezala ikusita dagoen ekintza bat egingo da, eta arratsaldean podcast bat izango dugu. Goizean ere parte hartuko dute hiru aktivistak ikerketan ere parte hartu zutenak eta elkarrizketatuak izan zirenak. Beraiek Cristina Fallaras, Pamela Palenciano eta Irantzu Varela dira. Eta beraiek ere izango dira arratsaldean podcast horretan parte hartuko dutenak. Podcast hori gizarte osoari zabaldua, irekia izango da. Beraz, gonbidatzen zaituztet mesedez etortzera, ze guretzat ekintza hau aintzatespen ekintza bat da, eta baita ere balio du bere erreparazio ibilbide horretarako. Bai, emakume hauek sufritu duten egoera horien erreparaziorako. Bai, eta garrantzitsua da beraiek ere hori sentitzea, ez? Hor ez da amaitzen, bai, ikasturtea hastearekin batera ere beste ekintza bat burutu nahi dugu gazteei begira, eta baita ere azaroko 25aren bueltan eta kanpaina honi amaiera borobila emateko ere beste ekintza batzuk aurreikusten ditugu. Garrantzitsua da adieraztea indarkeria matxista digitalak ez direla arazo individual bat, bai? Eta honek eskatzen du, gizarteari eskatzen dio erantzun kolektibo bat ematea. Horregatik kanpaina hau programa zabalago baten parte da, eta horrekin nahi duguna da gizartea inplikatu nahi dugu, bai? Erakundeetatik hasita, elkarteetara iritsiz eta baita herritarrengana ere. Beraz, gaur gurekin daukagu Norma Vázquez, que es psicóloga y feminista, como bien ha dicho antes la diputada general, y la violencia machista es el foco principal de su trayectoria, tanto en la investigación como en la formación y el asesoramiento a diversas entidades, ámbitos en los que cuenta con una amplísima experiencia. En 2025 dirigió, a petición del órgano para la Igualdad, el estudio de percepciones y vivencias de las mujeres del territorio histórico de Guipúzcoa en relación con la violencia machista en el ámbito digital, que es la investigación que nos ha llevado después a lanzar esta campaña de sensibilización y las demás actividades que se alargarán durante todo el año. Y tenemos a Norma, entonces no me voy a extender más y le doy la palabra. Muchas gracias a la Diputación, al órgano para la Igualdad, y de lo que aprendimos durante la investigación es de lo que venimos a hablar, que aunque es el día de Internet, aunque esta campaña va a lanzarse en el día de Internet, no solo tiene que ver con Internet, tiene que ver con el poder, tiene que ver con la desigualdad y tiene que ver con cómo la violencia machista ha colonizado también un lugar donde cada vez pasamos más horas y que es el mundo digital. La violencia machista digital es una problemática profundamente contemporánea, pero a la vez tiene raíces muy viejas, porque las violencias machistas digitales no nacen con Internet, las violencias machistas digitales sí nacen con Internet, pero no la violencia machista. Pero lo que hace la tecnología es amplificar, acelerar y expandir las dinámicas de control. Y eso es lo más importante que queremos destacar, porque se trata ahora de vivir lo que antes ocurría en la calle, en el trabajo, en la pareja o en los espacios públicos, hoy también ocurre en redes sociales, en aplicaciones de mensajería, en videojuegos, en foros o en plataformas digitales. Y este es un cambio paradigmático importante porque en apenas 2 décadas Internet y los teléfonos inteligentes han transformado radicalmente no solo nuestra manera de comunicarnos, sino nuestra manera de relacionarnos, de construir identidad y de participar socialmente. Y eso es lo que la investigación nos arrojó. No son solo medios de comunicación, sino medios que crean relación. Y especialmente para las generaciones jóvenes, lo digital ya no es un espacio separado de la vida real. Eso son las generaciones mayores las que hablamos de dos mundos. Las generaciones jóvenes es una parte central de su vida, afectiva, social, sexual, política y emocional, y es un continuum, es parte de la vida real. Las redes sociales, además, funcionan bajo dinámicas de hiperexposición, inmediatez y búsqueda constante de validación externa, y por tanto tiene consecuencias de género muy claras. El estudio recoge cómo muchas mujeres jóvenes, especialmente, viven una presión continua sobre sus cuerpos, su imagen y su comportamiento. Una presión reforzada por filtros, por algoritmos y por modelos estéticos prácticamente inalcanzable. En este contexto, las violencias machistas digitales no son un fenómeno marginal. Son unas de las expresiones más recientes, pero también más complejas, de las violencias patriarcales. Y además presentan algunas características propias que las hacen más complejas de prevenir y de atender. El anonimato, que es precisamente en lo que se centra esta campaña, la viralización inmediata, la permanencia de los contenidos en la red, la dificultad de escapar de la agresión y la capacidad que tienen para una amplificación masiva. Por eso es que este estudio pionero que se impulsó desde el Órgano para la Igualdad tenía como un doble objetivo: construir un marco conceptual que nos permitiera entender este tipo de violencias y, por otra parte, una primera radiografía de cómo lo viven las mujeres en el territorio. Para eso hicimos un estudio cuantitativo, cualitativo y recogimos la experiencia de ciberactivistas a las que ya se refería en Nerea y que van a contar también el próximo mes su experiencia en directo. Como ya decían, como ya se ha señalado, 6 de cada 10 mujeres del territorio reconocieron haber sufrido algún tipo de violencia machista digital. Sin embargo, solo 2 de cada 10 se identificaban como víctimas de violencia. Esto no es nuevo, esto lo vemos en todas las formas de violencia cuando empiezan a emerger, que además de la normalización, se empieza a incorporar en la vida cotidiana los comentarios sexualizados, el envío no consentido de contenido sexual, los insultos machistas, el control mediante el móvil, el robo de la identidad, las amenazas o el acoso reiterado. El estudio también muestra algo importante y de allí tiene sentido la campaña. La mayoría de las agresiones provienen de hombres desconocidos o con vínculos poco cercanos, lo que evidencia que Internet facilita dinámica de violencia despersonalizada, masiva y anónima. Pero además de esta violencia directa, hay a través de este medio una violencia simbólica con muchísima fuerza, porque las jóvenes y los jóvenes sienten una ansiedad profunda por comparación constante en las redes. Las mujeres nos explicaron cómo TikTok o Instagram afectan su autoestima por la presión estética permanente, por la necesidad de validación, por la hipervigilancia sobre el cuerpo femenino, que tampoco son fenómenos nuevos, pero sí se amplifican de una manera exponencial. El estudio también alerta del crecimiento de espacios digitales profundamente misóginos, la machosfera, donde se difunden discursos antifeministas de odio y de legitimación, cuando no de negación, de la violencia machista contra las mujeres. Y de ahí que las ciberactivistas nos contaron precisamente las consecuencias que tienen estas campañas que se organizan desde estos espacios misóginos. Por último, también lo que la investigación nos arrojó es la necesidad de fortalecer las respuestas institucionales y comunitarias frente a estas violencias. Muchas mujeres todavía no saben cómo actuar y nos dicen que no sabrían cómo actuar ante una agresión digital, qué recursos hay, cómo pedir ayuda. Y precisamente por eso el estudio y la campaña implica poner nombre a una realidad todavía poco identificada y, por tanto, permite avanzar en prevención, sensibilización, formación y atención adaptada al entorno digital. Porque tenemos que entender, y esto lo dice claramente el estudio, la tecnología no es neutral, los espacios digitales reproducen las desigualdades y se están convirtiendo en herramientas de control, silenciamiento y exclusión. Por eso hoy se lanza esta campaña, no solo el informe, toda la campaña, porque también es una alerta pública. Si la democracia, la convivencia y la igualdad también se juegan en Internet, entonces combatir la violencia machista digital ya no es opcional, es una responsabilidad colectiva y urgente. Muchas gracias. Ba, Norma Vázquezen azkeneko hitzekin amaituko nuke, zuei galderak egiteko aukera eman aurretik. Ez dago galderarik, baina nik azpimarratu nahiko nuke aipatu duena, alegia honek eskatzen du konpromiso individual eta kolektiboa eta gainera berehalakoa. Izan ere virtuala izan arren ondorio errealak dauzke eta gainera gailu hauek soinean eramaten ditugu beti. Hortaz dira espazio berriak eta etengabe lotura daukatenak gurekin. Hortaz, animatzen zaituztegu kanpaina hau konpartitzera eta inguruan ere gogoeta bat egitera ondorio larri horiek kontuan edukita. Ez zaigu lanik falta. Eskerrik asko danei.